bigarrengo platera, eta bera, zer eta postrea, ezta? Bai. Postre bat. Zagarrakin egindakoa. Zagarrakin. Zagarrakin ikusten ditut. Ba, osagaiak ezako dizkizuet. Krema pastelera, galleta maria, xoetuta, azukrea, zagarrak, kataifi pasta, ardo gozoa, eta zagar konpota. Prestaz itzeko. Bueno, gauze bat, gaur, krema pastelera kardo teinte. Vale. Se ni uste dot, dauzela beste gauze batzuk, beste bai, osagai. Garantzia emango diogu, beste osagai. Dau, edonok, ja, Ezagutzen da. Ba, aki zela etxen daka. Eskarra esplikatu zazu. Arrotxak, esnea, esnea, imini, berotuten. Perfuma eta pixka, bai, bai, edo limoia eto, Bai. Esnea, bai, hori da. Irina. Irina, bai, hori da. Eta arrotxak, bale? Bai. Esnea pizka bat itxi beti otxitxute beste arrautzakin arrautzak eta nahaztuteko eta gero bota ganera eta listo. Eta azukrea. Azukrea aztu ezagun. Ia gero, Olida. Bueno, bai hori errezala. Edo zein lekoetan, edo zein burutan, alda. Bai. Agertu. Bueno, zer egingo dugu gau. Gaur rengo dugu neta. Tarta. Zagarrazko tarta. Bai. Betikoa. Tradizionala. Ba, bueno, beste era batera, buelta bat emon, horreri, bale? Zapora, bai. Esango da, ni uste dut, ia lortzen badun, zaporea esango da, tradizional, o sea, tarta tradizional batena, bai, itxuraz ez. Itxuraz ez. Hori gudu, bale? Horretarako, ekarri dugu, hiru, zagar, Mota, bai. Mota, hau da golden, bai? Honegaz, egingo dugune da, kompota bat, bale? Eta honegaz, reineta, niri gustaten daz, honegaz etxiek, beran, gajoak, zatizek, imintzen dizenak goizen, ba horre, zedako garrazpunto txube gozu hau, niretzat, emoten txo beste garrazio. Eta hau zer gaitik ekardot. Ba... Neuzateko gero, Fuji, gustaten daz pillo bat, horre gaitxik bakarrik. Horre gaitxik bakarrikan. Osea, que hori, aldugu egitxik. Ba, mitxitzuko ez beste egin batean. Bale. Hori da, bizitazun bizkate emateko, gure hemen ditugu bizitzagarrai. Nire lagundu. Bai. Hau imingo abante, horre bai. Asi honegaz gure basun, bakozun zeuzer. Bai. Zene izau, zuritzia. Zuritzia, bai. Baian. Bueno, oneri kompotiri, hengo txagune da azukrea, bakarrik azukrea eta ardau gozo bat, holan... Ikutu bat. Edo Pedro Jimenez bat, edo nolako antzekoa, ez? Bota apurtzu bat. Alda egin, zuten, edo alda egin, bebai, mikrondaz baten, Osea, gauzie da gero apurtutie ondo, eta listo. Zako arazo gehiago. Eta honegaz, reinetigaz, horrein gotxagu gajo batzuk, atara, gero ganien imintxeko. Eharki ba. Bale. Hemen zurituta zen, izu lau zatitan egin dardikoak egin dut, ala? Hori aldo zu egin ze zatitan. Bale. Horekin kompota egingo dezule esan dezu, ez da? Hori zu. Hori da. Egun hobetan ez izuz galdetu, zegunetan itxitzen dezuen jatetxia. Segunetan itxitzen du. Ez kegu daku jatetxe berezi bat. Berezia. Ai. Mugarra, benetan berezia. Gu zerratuten du, zapato gauetan eta domekatan. Hori da, ondo. Ai, holanda. Jatetxe izateko. Holanda. Ordutegi berezia benetan, Ja, horrega etxi. Ez kegu gure bizizebe da berezize. Eta gure pentsamentua eta era... Lan eiteko era, filosofiera. Filosofiera, beste era batekoa da. Hau imintzu... Martxan? Martxan, gizau. Un poquito más de maltza, emango txagu. Hori, eman bat, bendurri gara, bai. Holan txe, jortzen dut dabela, ja, ondo, bale. Bauri, bai. Hora, ni pentsatzen dut baita ere, hombre, zuk esaten zuen eran, karo, azte buruan jaio egitzia eta hori dana, da, ba, enpresa eta bankuitxetako jendekin nala nengo zulako. Horra, etxe, gu, azte lehenatik, barikora, edo zapatora, bilbordian zaudete, eta... Bihar neiko, Eta hori, gero dauz, familiz ebe dau etxien, da, klaro, gero dagozu bego eta matxale nor, esaten, bai, hola, nahita, zeni zeugaz gudo jolastu guira, eta klaro, hori behen bide. Hori da, arrazu. Bota, bai, botako txaguz. Hora,
Bizkatxo bat. Ondo, ondo. Vale, nahikoa da. Maialen, ala ba. Bat, matxalen, matxalen da, eh? Bai. Bueno, ardautxu, eh? Ardo gozoa, bai. Ardo gozoa. Bajatu apur bet. Zau joan bide, itxike, itxike. Vale. Suabe, suabe. Suabe, suabe. Zu estian, poliki, poliki. Ondo. Bidena da, beran, osea, zagarraren ure, bota enbida, bela, bera zagarraren ure, eta horregaz egin, bale. Erki ba, hauken duko izut. Okei, hau behatik egitxuko. Horrein bidu plater bat, atateko hori. Ba, hemen platera. Hemetik ia topaten badun, ure. Bueno, honegaz bai. Bale. Ez du itxiko egosten larrei. Bagizu, reineta, etxen dela, harin-harin birrindu. Bai. Zitzen basun aputxu begitza, fra, joaten da, eta ez da... Eskatzen da, eta dira bakarrik egiten da turia. Bale, ozak, itxiko aputxu bakarrik, eta listo. Gauan deziatzen gaude, gero kostaten dugu, eh? Bai. Gauan deziatzen gaude, ba, aziran esan duten osagaietan, kataifi pasta. Bai. Era, abertze, datan aurkezten duzun. Nik pentsatzen, ez dut gogoratzen emendika norbaitek egin duela pasta horrekin zerbait, hemen, txorienen. Bueno, ba, kataifi pastie. Bai. Ni beti esaten dut katafi. Bai, eda kataifi. Kataifi da, hori. Beran, nondi datorren, da grekoa. Grezietik, bai. Bara, erabiltzen da Arabiaren estatuetan eta holan, bai Egipton eta erabiltzen da asko. Asko. Bai, postre, postre asko, dako je, katafi beran. Bai. Etzen dana ganera da, diez postre oso... Diez postre dako jenak azukre asko edo... Hau ba, matako, ze azten gari ezberbetan eta gero laliamuz parla. Hau gehiu bihar deu. Hori ez ebes, hau ez dago. Diez postriet, dako jenak... Gozo, gozo, horrezan azukrezo. Ati ezela, bai. Eta pizketa usitzeko, ez da? Barruen beti eruten dago edo... Makasa, datilak eta horregatik. Maspazar eta horrejoiak eta horregatik. Estia, asko erabiltzen da. Bai. Da, emoten dagoena da, dala... Bueno, gure basu nengo behar ba... Gero xio. Eto gero xo, orain, segusu lez. Oantxe merta. Bale, atako? Bai, atea. Bueno, behitu. Hau da, katafi. Da, sari bat elez. Bermioko Sicilin ulie. Bai, ematen du, eh? Antxekue. Bueno, ba, di esa... Bera esatez, bera esatez, da, arrotxa, irina, eta ura. Ura. Bai? Alda esan hojaldrea. Bai, eurek egiten da bie hau, haulako esatilez plantxa baten, eskudo bateles, biribil, biribile, da beti, esatilez plantxa, beti gaza, bai haulako biribile. Dau, buelta emoten. Da ganien imintzen da bie, haulako recipiente bat, eta hortik, duez, solutati, botaten dauie bera... Masa. Masa, da, esatilez, masa bat, bigune, ez? Bai. Krep, zela egiten diez, ba, antxeko hori, antxeko bat, bai. Gorpuz pizkatekin hori zen, bai. Eta, klar, hortik urteten dau. Hau dau, bueltatuten, eta, oza, gertaten dana da, azten dela... Bueltaka. Bekue, etxen dau. Egozia purbet, bai esegi duen, eta etxen daue, holan eskukaz, ra, atara, eta lista. Zer egiten da honegaz gero gu, zer egingo dugu edo zer aldugu egin, alda egin gauzasko. Da, pasta bat, ez dana, ez dakona, edo azukredik edo gatzik. Osea, alzu erabili, bai... Gozoaki, hori da. Edo txartuteko oingo moduen ikusko zuena, bola batzuk eintze kompota batekin, edo bebai langostino batekin. Eta gero alda, sartun laban, edo bai prigidu. Osa, kedako
aukera Jokoan. Asko. Egozi, eta gero, egozi, egozten da? Egoz, ez da ezu, ez da egozten. Frijitu hola bien zartu, krujiente mantendu. Etzen dau, krujiente mantendu eta bebai volumena. Bueno, vale, gero ikusko dali. Gure basun egingo dugu, zer egiten dugun gu. Guk lau bien zartu ditugu, kasu honetan, ez da? Zer egiten dugun gu. Gu etzen du bolak, ez? Bai. Postre honen txako, eh? Bai, bai, kasu honetan bolak. Holako bolak? Bai. Eta sartuten duz gero, laban, bale? Dundalaro egraduten horrela pixkat koloria. Urreztaratzeko ez atzen den bezala, doratu koloria hartzeko. Iru minututan etzen da. Hori da, hori da. Bai, kolori pixkat behiteko eta egeo koloria hartzeko. Baina beti kruzinte mantendu da. Gero egingo dune, ekardote, ba, jendik ikusteko, ez? Bai. Ekardote kompota purbe. Bai. Ikusteko zelan egiten den, ba... Hanbertan. Hanbertan, ez? Hangoitura denez. Bueno, ni uste dut ikusteko. Bai, honekin bos bat egin goitugu, eta listo. Eta labea, eta hon bezala esen labian. Hoiz. Jarkin. Bale. Nagero, honegaz, bai. Esan dune. Bale, listo. Artzen da, libezala, holantxe, hartuten da. Altza zuzartun zukuzune. Bai, urek etzen dauien. Bai, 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 bai. Hemen azketa egituzu... Hemen aztuta dau. Bai, orejoia. Bai, zagarra, bai, orejoia. Bai, intxorrak. Bai. Eta... Mazpasak. Mazpasak, bale? Piskate, karamelizatu bezala egituzu. Horiz. Da holantxe, sartuten da, laban. Gau da oso gozoa, pasada bat. Bai. Bai, holan jaten da. Behintzeko bonboi bat izango litzak ez da. Gero, eurek etxen da bie, bai luzetara eta ebai, bai aldozu emon formak, hori beste gauze bat da, ez? Bai, ni uste dut, dala, pasada bat dakona aukera asko. Bai, jokatzeko horrekin. Aukera pilo bat. Kataifi entzun dezue, ze joko ematen digun, pasta honak, eta ban, jarraian, jarraitzen dugu gure zagarrakin, ezta? Bale, oneri faltan dedatxo apurke, ja apurtuteko, ja azten da apurtuten, bale? Bai. Bai, bueno, ekardulez eginda, erabilko dugu... Eindakoan, zuk etxin dezuna. Emintzeko, bale, bai hau da, holantxe. Holantxe egiten da, eta itxaron, eta listo. Esan dugune... Mikrondazan bezartun, emon minutu batzuk, eta egiten da, bale? Bueno, baure basun, engo dune da, ja? Betetzen hazi? Lelau, lelau, honek, ekardo bete makine bat. Tan, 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 hori bat betitzu zer lan, ez da? Bai. Bale, honek azerretzen da, da paso modernoa. Alda, alda egin bebai etxean, sarten baten imini. Azukre pizka bat, eta karamelizatu. Gu egingo dugu momentuan. Bale? Akordo. Balizo, venga. Sopletia. Guk erabiltzen du pasteleian, gozo gintzan. Eta beste batzuk, balaneak erabiltzen du sopletia. Ba, bai. Mekanikoak eta horrela. La beste batzu sopletiri, emon. Baita, hori da, okera zabala. De sople, osea, que... Bai, bai. Bale. Hau emoten dozkune da, ba, harin etxen dizela gauzek, no? Da hori bebai da errestazune. Bale, ataten txagu holan krujientie. Bai. Hori, hauan guretzako lan egin da, listo. Ondo, ondo, guaz, ebentxen. Listo. Bale, hau egin dago, orain bai, orain ja, sartuko ariez, postrigaz, bale? Bai. Eka. Bueno, lehelau, lehelau, apai, egingo dune da, hau. Haukintzun galleta. Galleta? Tarta baten. Birrinduta. Beti, oten da galleti, ez? Hori da, bai. Gugotako txagu. Nik erabiltzen dut honentzako,
tipo daiesti bat, ez Maria. Ni gustatzen da aski zau, vale? Bai. Botatzen txagu beko aldean. Galletaren geduza bat ipini. Hori ze. Orain hartuten du sandun crema. Crema pastelera. Pastelera. Da, hemengo txagu alboan. Erdikoa beteko dugu kompotarekin. Bai. Zagartarte egiteko orain, bestera bat. Orain, zagarrak, bai. Orain, honek zagarrak, ingo dugu alboan. Entzuten zuz? Bai, soinua. Hau, hor, eh? Kurruzkatuaren soinua. Bale? Eta, orain, erdian, guk imintzen du, katafia. Katafia. Katafia, imingo txagu erdian, eta joango naz hau egiten be, bai? Bueno, ba, mentaku, ez? Hori da. Kataifi, eh? Mintze txagu bolatxo bat, eh? Hemen dagoena da, hautxe, marrubi hautza. Bale? Zer egiten dugu? Niri gustatzen da gorria eta berdearekin. Berdea, hori da. Eta platera txurilla euskaldun kolorea. Hori ze. Hori da, ondo, ondo. Hau, mintzen dugu, erdian. Haizu, eta berde kolore kulizau, da? Marakuia. Marakuia. Eta hemen txago menta prijituta. Da geratuten da dana niretzat konponketa on baten. Hori da. Bai, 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 bai. Hombre, ia ba. Bai, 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 dudik, gainetika. Bueno, orain, hemen dugu platera, gaurko postria dastatzeko prez, baino lehen da bizi teknika bat erakutsiko dugu. Eta guazen teknikara. Bueno, akordaren zara... Txumiskata, ber. Akordaren zara zelan esan zuten ekarkote dela lehortzeko makinea edo zikatuteko makinea. Zekadora bat. Bale? Bai. Atxo eta harinun tabernan egonaz ziketuten, bale? Azalduku zelakoa da. Da oso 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 erreza makinea. Da makine bat, botaten dauena aixea, eta gero daku departamento batxuk. Da bitu zelan geratuten dan. Marrubia. Marrubia, oso oso polita da. Eta... Gorgorrin da, lehor lehorrin da, ez da? Bai, limoia. Gualatxera zua guapur bet. Eta lima. Bai, lima. Tomatea. Tomatea, bera. Azahoria. Eta... Ontxoak. Ontxoak. Honekin egiten dugu, gehienetan, hautsek. Bai. Honekin, be, ze hamen daku. Hau da, hau eta hau, dabar dina. Hau zuri urtzen ditugu. Hau zuri hor lehorak. Kafi etxen du nien molinio baten, ba, molinio baten sartu eta listo. Eta honekin, egiten duguna, da dekorazioak. Aldo zu sartun txokolatien, eta sartun eto alen. Hau gure basun, niri, vamos, hori bai, orain bitu. Dauz... Meme egin da. Meme egin da, eta enbizune da... Askatu, buskat. Askatu, bale? Hori da. O mutur batekin kutsilo. Hori edo kutsilo batekin. Bai, proba hau. Bitu zelako zaporietakon. Kusten goia. Da pasa, bat. Geratute da txoba roan. Lehor lehorra dala, baina gero marrubi jau. Da ben aldo zu ziketu edo zen gauze. Abia. Da hori ez da garaztia. Da aldo zu egin. Eta mangoa, da niretza fruto bat, geratuten dana zikatute. Bai. Impresionante. Eta hau adibidezu hemen dago, geruza, oza, mimea ez? Bai. Baina, hau, hola, zekatu baino lehenotik jo izaten da lodillo. Lodiz haue, bai. Zuen bizu loditzu haue, bai, klar, berak, ja, galduten dugu ur guztia, eta geratuten da, ziko. Berez, hain, emea ez da jartzen. Hori da. Hau, eta pixka lodillo ipini berda, gero hola gelditzeko. Hori da. Haizu, fantastiko, eh? Bai. Eta guan jarritxasu bat bestien gainean, eta gero hola. Ikusteko, nela itxi. Oso erreza da. Zizaten da, igual, zapore fuerte guak behian ogoian, ez di importa. Ez. Ez di anazten, zapore egiten. Ez di anazten, eta ziketuten da gondo, gudote esan, bai goikoa eta... Zapore aldetik, ez da, marrubia eta marrubia, ez di anazten behen artian. Eta da,
ambientador bai. Oso ona. Ze tabernan dakozunien hau. Martxan. Taberna guztia, barroti dau. Usein bat, ba, edo naranja, edo zeina marrubikoa, da pasada bat, pasada emoten dauena. Ze, kao, bera botaten dauena, zikatu keran, botaten daue, bai. Ez aldeti bat, aldeti bat, aldeti bat, aldeti bat, aldeti hori da, ba, berak esan duen tramakulu hau ezagutu dugu, beste pixkenak abagoaz ezagutzen hemen tresna desberdinak, gau, sekadora bat tokatu zaigu, eta nola ez, gure xefaren azken ukituak esan, daztatu, eta gaurko egunari, ba, amaiera eman barri dugu, nion pixkat, eh? Ba, gatoz. Golden zagarra zuritu, zatitu eta ardo gozoarekin konpota egin. Errege zagarra zuritu eta ataletan egin, eta almibarrean egozi. Kataifi orearekin bolatxoak egin eta labean zartu. Kopatxo batean, galleta txikitua ipini. Krema pastelera zinguratu. Erdian, konpota ipini. Errege zagar zatiak azukrearekin urreztaratu eta gainean ipini. Kataifi bolatxoarekin apaindu. Zuzen zuzenean, daztatzera. Luis Karrek esan dit, goitik, betik gora hartu behar ditutela geruza guztiak. Bueno, nela pixka lagundu. Ebakitzen, eta orain nik uste goilarekin izango dela onena. Galletak beti gora, gogoratu galletak ere horbeian ditugula. Kataifi, pasta eta barura. Ni postre sale naiz, baina hau benetan ona, eh? Desberdina da. Ziaro desberdina da, zuk esan zuen bezala. Konpotak bere ardo gozoarekin. Suabe. Hori da. Oso suabe. Tabernan dana jaten daue eta guztia, guztia. Eta azpiko galletaren karraskatu horrekin ematen dio bere kriskras, ezta? Gaurko postrea, benetan goxo-goxua. Bueno, gogoratu guztiei, gure webgunean hola den, txorienen, nahieran dugula. Eta berak, Luis Karrek. Hiru bikoitza. Bai. Restaurante Mugarra. Dana batera. Dana batera. Puntokon. Nun dago, Ertzilla 14. Moio batekan oso aurre eta nola ez, Bilboan. Bizkaia. Bueno, garko atikan bagoaz, baina gogoratu guztioi, aste honetan, alkarrekin beste egun bat falta degula orain dikan. Bihar hemen izango zara baita, ez da? Barikoa. Hori da. Ostirala. Ikusiko gara, berak esan duen bezala. Aio eta bihar arte. Bariko arte.